Arloxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, kriskitin suge, izena. Biperidoen familiako zenbait sugeren izen arrunta. Isatsaren muturrean kaskabiloaren antzeko soinua egiten duten adarkizko eraztun batzuk izaten dituzte. Odoleko zeluletan eragina duen eta arriskutsua gerta daitekeen pozoia dute. Amerikan bizi dira, Kanadako hegoaldea eta Argentina bitartean. Hainbat hiztegitan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu kriskitin suge hitzarentzat. Edo nola ere, beste hiztegi batzuetara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Xabier Mendiguren Elizegiren Uda betiko balitz liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Kriskitin sugearen antzeko hotsa egin du Pospolo kaxak Mikelek eragindakoan, eta lakosia da batzuei eragindien otzikara ere.